Igande gauean, Pellegrino Mataratzoren Real berri honen lehenengo pintzeladak ikusi genituen anoetan Atletico Madrilen aurkako berdinketan. Egia esan, ezin gara triste egon Realak irudi ona eman baitzuen eta nik uste dut berdinketa motz geratu zitzaigulako. Baina hala ere, gaur hitz egin behar dugu, ze gauza berri sartu zituen Real honek eta ze betiko akaitz egin zituen taldeak ere, Markel. Bai, eta esaten dan bezala, urte berria eta Real berria behintzat ikusi dugu, ez? Batez ere ikusita entrenatzaileak nola bizi zuan partido hori, ez? Ikusi genuen gola eta gero zelako posa sortu zion Mataratzori. Orduan, alde horretatik oso posik, eta bestetik ere, dinamika aldatzeko sistema berri hori ere sartu zuelako, ez? Ikusi genuen 4-2-3 bat hori sartu zuela, eta presio altu horretan 4-4-2 batekin aritu zela. Orduan, alde horretatik posik, eta ikusi genituen lehenengo zertzela da horiek behintzat, positiboak. Bai, argi zegoen, egun batetik bestera ezin zela eraldaketa oso bat eman, baina prozesu naturalaren parte den lehenengo pausoa behintzat Realak eman du, ez? Entrenatzaileak jokalariekin konektatu duela ematen du, mesua transmititu duela edo behintzat jokalariek bere aldetik jarri dutela aurrera pauso hori emateko eta egoera hau aldatzeko, eta anoetan ikusi genuena behintzat nahiko ona izan zen. Lehenengo zatia nahiko lehiatua egon zen, bigarren zatian Realak aukera ugari izan zituen 2-1 jartzeko, batez ere azkeneko minutuan Solerren jaurtiketa horrekin, baina nahi baduzu orden kronologikoan joan gaitezke pixka bat, ze aldaketa txiki batzuk ikusi genituen 11-kotik. Egia esan, aldaketa honek agian behartuta etorri ziren, batez ere Zubeldia eta Gorrotxa ez zeudelako, baina hasierako eskeman ja aldaketa txiki batzuk. Bai, lehen epatu dudan bezala, 4-2-3 batekin aterazan Reala, gisa Zubeldiaren eta Gorrotxaren bi baja horiek nahiko mingarriak izan zirela Realaren zatez. Ez Turrientesen partia gaitxik, batez ere Txaletatzaren partia gaitxik, erakutsi zigun bere maila, Espainiako lehenengo mailan jokatzekoa ez dala, Sorlozek nahi zuan guztixa inzuan partia osoan zehar, eta Reala jaso zuan lehenengo gol horretan ikusi genuen nola ez dagoen prest, ez? Ez dela Simeone, ez dakit 50 metro baloikin itxen ditxuan, eta ez da kapaz ateratzeko. Baina hala eta uziz ere ikusi genuen Turrientesentzat adibidez, entrenatzaile honen reset berria, beste aukera bat dala beratzat, ze azkenean bai Zuzentzat ere, bai Zakarianentzat, jokalari hauentzat, aukera ona da entrenatzaile berri izatia, bizan ere, berriro hastia bezala gakoa da, ez? Azkenean aukera guztientzat berdinak dira, eta presio altu horretan adibidez, Turrientesek igandian paper oson bat jokatu zuen. Bai, hemen Turrientesen izena gorriz markatuta daukagu, ze lehen zatiko jokalari nabarmenetako bat izan zen, eta etzen erreza Turrientesentzat igandeko partida. Ze uste dut denboraldiko 4. aldia zela 11-koan, orain arte etxeko entrenatzaileekin ez du konfiantza hori izan, ez Imanolekin, ez Sergio Franciscorekin, Ansotegirekin ere berdin. Orduan, ez jokatzetik 11-kora pasatzera gaina Atletico Madrilen aurka, eta horrelako partidu egitea oso albiste ona da Realarentzat eta berarentzat ere. Uste dut 9 lehia irabazi zituela 12-tik, lurretik 5 sarreretatik 3 irabazi zituela, 7 baloi berreskuratu zituela, hau da, zenbaki oso onak dira baloi gabe eta gero baloiarekin ere pasen 180 asmatu zuen. Horrela jarraituz gero, zaila izango da Turrientes ez ikustea behintzat bigarren zatietan sartzen, ze orain arte hori ere ez dugu ikusi, ez? Bai, eta nik uste lehenengo zatitxak ere beste izen bat utzi zigula, takekubo izan zela, ez? Ikusi genuen bere vertikaltasuna, freskotasuna bueltatu zala, ez? Eta ikusi genuen adibidez atzen aldian nola Simeonek aldatu behar izan zuan Ruggeri, azkenean ikusi genuen nola kubok lehenengo zatian nahi izan zuen guztia zuan banda horretan. Garrantzitsua da alde batetik Gedez entxufauta ukitzia, eta entxufauta dau, eta beste alde batetik ere, beste aldian ere kubo izati, ez azkenean geroz eta trebezia geixo izan, tresna geixo izan bi aldietan, bi balia bide horiek izatia, hobeto jongo zaio horrelari ez, eta azkenean
pena bat da, ez? Azkenean esaten da beti, lehenengo bost eta azkenengo 5 minututan ezin dela ezer gertatu, lehenengo zatixaren kasuan, gol hori sartzea Realarentzat, eta Noetarentzat orokorrian izugarrizko txutia izango zen, pena bat jokoz kanpo hori, ez dakit batzutan pitatzen da, beste batzutan ez, mea gisa da, niretzat behintzat, bai argisa dela. Bai, azken aldian horrelakoak gehienak pitatzen dira eta Realaren kasuan ez den desberdina izan. Baina lehenengo zati honetan jada ikusi genituen aldaketa txiki batzuk, ez? Realak lau bi batean presionatzen zuen, presio oso altua zen eta taldea energia zatea zen lehenengo zatian. Ikusi genuen nola estremoak agian pixka bat gehiago izten ziren eta gero horrek albidetzen zuen kontrarasora jende gehiagorekin irtetea eta nik uste dut agian lehenengo zatian ez hainbeste, baina bigarren zatiak utzi zigula, ez? Kontraeraso ugari, eta hortik egin zuen mina Realak, ze baloiarekin agian ez zituen lantzen jokaldiak orain arte beste, baina baloi gabeko lan horren ostean zetorren jokaldietan edo zetozen jokaldietan behintzat mina egin zuen Realak. Bigarren eta zatia Reminorekin ikusten zen adibidez, ez? Nola hori da. Bai. Atzetik atera biharrean gora bidaltzen zuen baloia zuzenian. Hori da, ez? Agian beldur hori zuzenean jokatzeko ere galduz eta jendea gehituz, ez? Azkeneko lerro horretan behintzat bigarren jokaldiak eta eramateko. Hori da. Hori bai, bigarren zatia ez den ondo hasi eta Realak orain arte egin dituen akatsak errepikatu ziren. Zuk aipatu moduan, Simeonek 50 metro egin zituen baloiarekin behin Sergio Gomez gaindituta eta inor ez zitzaion atera hor gelditzera, ez? Bai, eta gerta daiteke azkenean Simeone jokalari oso azkarra da, oso fisikoa da, eta hauetako batian normala da Sergio Gomez gainezkatzia, ez? Hortarako daude defentsa, hortarako daude bizentralak, ez? Oztopatzeko ikusten dugu nola txaletatza rekulatzen duan bere area txikirarte, eta erdiraketa jarri behar duanean hor ateratzen da. Ez dakit, irakurrin behar da nik uste futbola batzutan, eta ikusten baduzu ez zarela azkarra beste modu batera aritu behar zera oztopatzeko edo behintzat horren eroso beste aurkaria ez ukitzeko, ez? Hala eta guztiz ere txaletatzaren partian ikuste borratzekoa dela, ez? Hemen dakata puntauta, bakizu zenbat duelu irabazi zitsuan, airez? Zenbat? Bakarra, behatzitik bakarra. Eta adibidez, Zorlotek behatzitik bakarra. Eta Zorlotek adibidez, 13tik 9. Gisa da Zorlot pixkat altuagoa dela, baina txaletatzarrek 1,82 neurtzen du. Osea, jokalari oso altua da. Eta behintzat, eske ointxo ipatoten azkarra ez baldin bazera, beste modu bat aurkitzu behar dozu, ondo aritzeko edo behintzat partidan egoteko, ez? Txaleta oso altua da, eta poderio fisiko hori hobeto aprobetxatu behar du. Hau esan da, nik uste zentralaren kontua begiratzeko kontu bat dela neguko merkatuan, ze ikusten dugu nola Zubeldia edo John Martin kanpo daudenean, ez da hola beste baliabiderik postu hori ordezkatzeko. Orain aipatzen duzula zentralaren kasua, nik uste dut ere hor buelta bat eman behar diola Realak. Ze batez ere Matarazzok eskema aldatu nahi badu edo egokitzapen txiki batzuk egin nahi baditu eskeman, hor jendea falta da atzeko lerroan. Nik lateralak aipatu nahiko nituen ere, ze uste dut aurten ikusten ari garela Jon Mikel Aranbururen bertzio desberdin bat, bertzio kaskarrago bat, nik uste dut ez dagoela horren fin baloiarekin inoiz ez da izan fina, baina behintzat beste bertso bat ikusi genuen pasaren denboraldian, eta baloi gabe ere kostatzen ari zaiola. Eta nik uste dut Realak lateraletan bai Aranbururekin eta bai Sergio Gomezekin nahiko justu dagoela eta agian beste profilen bat begiratzea ez zela gaizki egongo, ez? Gero, aipatu behar da, orain Matarazzok bilatzen duena, edo behintzat Atletico Madrilen aurka ikusi genuena, da lateralak are eta gorago egotea, ez? Hau da, erasoan protagonismo handiagoa izatea, eta hor, adibidez, Aranburen kasuan, nahiko mugatuta dago protagonismo hori, ze baloiarekin ez da beste munduko ezer. Bai, batez ere oitxuta ez gauden
joko modu horretara, ez? Baloiaren aurretik jokalari asko izatea, normalian Realak baloia posesioa izaten zuan gehienetan, baina ez zuan jokalari hoiek aurrean pilatzen. Eta kasu honetan Atletiken kontra ikusi genuen baietz, ikusi genuen kontraeraso horretan, golaren kontraeraso horretan, izugarrizko gol bat izan dela, ze azkenean bai Oiartzabal, bai Brais, bai Kubo eta bai amaitzeko Gedesek izugarrizko jokaldia egiten dute, eta ikusten dugu nola lau jokalari hauek benetan entxufauta eukita, izugarrizko mina egin dezakela Realak. Baina lata guztiz ere, zu guztiz ados nago zuk esan dozunakin, azkenean Sergio Gómez egisa da lateral luzagoa dala, ez? Azkenean gora eta bera juteko kapaz dala, baina Aranbururen kasuan alde horretatik agian mugatuagoa dau. Orduan, hiru zentralekin jokatu eskero, eta nik uste Mataratzok egunen batean probengo duala, zentral bezala ikusten dut lehenuo, karrilero bezala. Bai, eta inkluso birekin jokatuta, ez dakigu, hemendik aurrera nola jokatuko duen Realak, pieza guztiak berreskuratzen dituenean, baina nahiko justu dagoenaren sentsazioa nik badaukat behintzat. Eta gero, zuk ekipatutakoa, nik uste dut partidaren onena golosteko erreakzioa izan dela edo izan daitekela, ez? Azkenean, bai. Ikusi dugu Reala denboraldi honetan batez ere beti atzetik hasi dela markagailuan, eta hori keskatzeko gauza bat da, eta buelta eman behar zaiona, baina gero, behin gol hori jasota, Atletico Madrilek bigarren aukera oso garbi bat izaten du, eta behin hori barkatuta Realak erreakzio handi hori ematen du, eta nik uste dut bigarren zatiko azkeneko 20-25 minutuak Realarenak direla, eta Realak benetan merezi duela bigarrena sartzea. Kuboren jaurtiketa bat dago hor, Oiartzabalen jokaldia penalti posible horrekin, azkeneko jaurtiketa Solerrena 2-1 perfektua zela. Bai. Nik uste dut hor jokaldi batzuk egon zirela, non Realak benetan merezi izan zuen gola sartzea, eta non Realak benetan egiten zuen min kontraerasoan batez ere, ez? Vertikaltasun horrekin, orain arte agian ikusi ez dugun vertikaltasun zorrotzago bat. Baita batez ere Oiartzabalen dependentzia hori ez izatea, ez? Gedesen laugarren gola da ligan, eta eskatzen genuen Valentzian ikusi genuen Gedes horren 180, eta nik uste momentuz ikusten ari garela. Ordan, alde horretatik nik uste direktibaren lan ez dakit bakarra izan dan, baina lan onena bai izan dela. Hemendik aurrera zeakau Getafe, ustot gero datorla Barça eta Celta, ez? Bai. Ordan, hilabeteko gorra dator, baina, kopa ere dakago horretik. Kopa dago tartean, kopako sosketa bihar da, izan ere. Bihar edo etzi. Hori da, bai, hasta azkena ostegunean. Orduan, alde horretatik, Mataratzok denbora dauka, eta hori garrantzitsua da, taldea ondo finkatzeko, bere sistemak ondo barneratzeko taldean, baina hala eta guztiz ere, nik uste berdinketa ona da Larralarentzat batez ere utzi zitsuan sentsazioengatik, ez? Bai, nik uste dut hori, batez ere ahoan geratu zaizkigun zaporengatik, hau da, berdinketa bat izan zen, 3 puntuak lortzeko oso hurbil egon ginen, eta horrela jokatuta hurbilago egongo gara 3 puntuak lortzeko hemendik aurrera. Horrek ez du esan nahi, Realak ez duenik arazorik, ez denik merkatura oso adi egon behar, nik uste dut oraindik lan handia dagoela egiteko, eta Mataratzok egin behar duen edo osatu behar duen prozesuan, Realak soilik lehenengo pausoa eman duela, hau da, hasierako energia berritzea, ez? Orduan albiste onak dauzkagu, sentsazioak onak dira eta energia sartzen dugu guk ere Real berri hau. Bai, urtea oso ondo hasi du Realak, Mataratzoren etorrean ikuste ondo etorriko zaila Realari, profila ikusita nik uste ere kantxerua dala pixkat, ez? Hor, saretuekin egon zela azkenengo momentura arte. Orduan, gestikulatzen duan edo behintzat bere sentsazioak erakusten dizkizun entrenatze bat izatea oso positiboa da. Odola, hori da. Bai, odola bihar da, odol berua bihar da. Azkenean hori ere jokalariei transmititzen zaion zoz bihar da. Gorpuzkeraren ere izkerak asko esaten du. Orduan, alde horretatik, Mataratzoren Rinoren lehenengo sentsazioak behintzat, niretzat eta zuretzat positiboak izan dira. Hori da.